txikitan, eskola joaten nintzenean, esate ziguten, zerua antzegoela, angoian, izarren artean, andon bai. Eta infernua beian, bai, zuz beteta, lurrazpian. Eta limboa nun ote dago. Primera, plataforman, eta baitare ETV batean. Eta gaur, bere aurkezlea, Aitziber, gurekin izango da. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Aitziber grados, ongi etorri. Hola, eskerrik asko. Zer moduz? Oso ondo, pozik. Eskerrik asko zuri, etortzeati, placer bat. Bai, nirea. Hemen nahi nitzan, txintxuak zerura juteia, gaiztuak infernura, limboa zein junten da. Bani, ze txintxo eta gaiztoa nahi. Bihurriak, hortxe limbora. Ze ondo eta ze gonbidatu beharrak egituzun bertan, ez da? Bai, oso pozik, grabatutakoarekin eta egindakoarekin, eta plazerra. Bai. Goxatzen orduan, ez da? Karo. Bikain. Bueno, eta, zukalden, zemuz moldatze zea? Beitu, esago dizut, 7 urtez egon naizela bakarrik bizitzen, etxetik kanpo, eta karo hor, norberak sukaldatu baritu bere bazkariak eta, baina orain bizi naiz gurasoekin. Eta utzi dio ja sukaldatzeari apur bat. Baina tortilla patata oso ondo ateratzen zait. Bikain. Bueno, gaur tortilla patata izio emango, baina hori beti gauza erra da. Gaur ingo du entxalada berezi bat, eta geho banana split. Toma, oso ondo. Utziko zue. Vale. Earki pasako deu, eta jane ondo ingo du. Bueno, lagunak eta Aitziber, garatuko izuet pausuz pausu, nola ibiliko gehan, entxala betiko garaian, eta gozo hau ere bai. Hemen ingo deuna da, burrata eta barazki erre entxala da. Erre berren ikusiko zu, gauza berez ingo du. Ingo ditugu egozi, bai tipulina eta bai batata, eta behin egozita daudenian, ingo ditugu puxetetanin eta sartaian salteatu. Orduan ingo deuna da, erdin burrata jarri, barazkik bueltan, mugurdi batzuk, eta gero pesto bat dena goxatzeko. Vale. Ingo deuna da pestore bai lehendabizi espinaka ingo ditugu eskaldatu, hotzetan sartu, eta gero hemen pinazik salteatu, gazta raiatu botako jau, eta horrei olejua, gatzan puntua, eta dana berrinduko dugu, gero entxalada guztiai gainetik botatzeko. Ondo. Ados. Eta gero hemen banana split. Da, platanua, mostuta, irigita, plateran gainean, dazkago helatuak izozgailuan, eta jarriko izkio gainean helatuak. Behin, helatua dazkala, gero esnegaia baiakola hozgailuan. Hemen, dakau, vainilla esentzia eta azukre hautza, arrotuko deu, esnegaina ingo deu, orduan ja jungoa platanua, gero helatua, esnegaina, eta gero hemen ganax bat ingo deu. Dakau, esnegaina berotuko deuna, txokolatea bota, txokolate krema prestatu, gaineti bota, eta hori gutxi balitz, baitare txinpartak botako izio txokolateanak, eta hor dakau armendolak tostatuta, eta menda batekin bukatuko dugu gaine. Oso, no, ni galdu naiz aspaldi, baina bai, ni betxo botako jungo beha txirrik itxarraka. Joango gara ikusten. Bueno, ingo deuna da, beitu, nik hauek egosten jarriko ditut, alde batetikan, eta beste alde batetikan, beitu, pesto prestatzen jungo beha. Vale. Hauek eskaldatzeko ura jarrikoet, hauek xigortzeko jarrikoet sartaia, eta gazta raiatzen junbiargea. Oso ondo. Hoi jarriko izutiten, bale? Vale. Bueno, hemen jarriko izut ontzitsua, hemen raiadoria, eta gazta. Gazta ingo izkiozuna da, bastarrak endu, bale? Bastarrak entzio duzu, bestia, eta gero igual, iruki bat iten dezu, eta iruki hori ja hemen gero raiatzen jutezea. Vale. Bale? Venga, hoi zure kontu, eta esan bezala nik bat, bi, eta irula piku martxan jarri behar ditut. Oso ondo. Ze labanarekin egingo dut hori? Hobeto moldatzen zena, baina gazta mosteko igual hori hobeto. Handia. Betu, behin hola da hola moztu, eta hoi da, esku beti gainen, oso ondo. Bi bastarrak endu, eta gero erditi moztu. Vale. Bastar igual gehiagik entzen ari dut, baina... Gero emango jo, txakurra jo, bestelako gortza sartuko jo, gasa jo. Basureta ez da jungo, nola ala. Bueno, hau, alde batetik, barazki gozteko. Gio ingotena beste ontzia handi bat hartu hemen eskaldatzeko ere bai. Eta inbiarretena da, sartai txiki bat, inazik xigortzeko. Bueno,
Kontatu, limbo saioa. Ikusi zaitu, ze ondo pasa esun, ez da segon bidatu, ze harra. Kristonak, bai. Aurten gainera, bueno, jende gazteagoa ere izan dugu. Guain nola, erditikan. Erditikan, bai, eta gero ja raiatu eta salakin eskun gehatuko zea. Jende gaztia, jende humoretsua eta earki pasa ezu, ez da? Bai. Oso ondo pasa dugu, eta, bueno, gonbidatun hartan, izan dugu adibidez, Iban Garzia, Miruako Maitan eta Matxin, Toktaldekoak, Iker Galartza ere bai, bueno, oso bariatua, bai. Zeate aspertu alegia, ez da? Aspertu ez. Eta, hau esan duen bezala, primeran plataformaan pasatu da, ETV naizate, baina... Nik hau izakit erabiltzen. Betu, nahi izango izut. Hau hola jarri, ondo apoiatu, eta behin apoiatu eta hola, hau, hola, raiatu ingoz. Eta beste aldea zertarako daba? Bau txikillo iteko, vale? Hau, eskatak ateatzeko, eta guendik eta txikillo iteko, baina nola gero birringailoak ingo deun, honekin nahiko jungoa, vale? Venga, ba. Kontu zeatik hemen bihatzen moztu ite honek, kontu zebele. Vale. Bueno, kontao, zer nolako saioak atea dira? Barregarriak, kriston giro polita egon da, humorea ere soberan, ze humore saio bada, eta gero, kuriosoa da nola urten, kolaborazioak oso kuriosoak izan diren, ze, bueno, kolaboratzaien artean baditugu Laia Intziarte, Anjon Deieria, Daniel Galdaera, Flaco Fonki, eta adibidez, Danelek biatalero egindu pertsonai bat. Adibidez, egindu Laika Txakurraren pertsonaia, parodiatu edo. Egindu ere bai Nikola Teslaren pertsonaia parodiatu, zegeio. Bueno, sin más, kuriosoa izan dela, eta ikusteko moduko ere bai. Eta Flaco Fonki ere bai, Chill Mafiako abeslari hoia. Hau da artista mordua bildu zetena bertan. Bai. Izan da nola bait, coach moduko bat, eta talero ere bai, izan da coach diferentea. Osea, adibidez, kontatzen zigun, nola Peio Reparaz kantzela ezina den, adibidez, horren inguruko reportaje bat egin zuen, eta, bueno, sin más, oso barregarria. Bueno, zema saio izan dira, zema tatal? 10 atal. 10 atal. Bai. Eta, hau zenbagarren denboraldia zan? Bigarrena, ez da? Bigarren denboraldia. Hau bakizut noi dos interes esateu, ze, urrengoa martxan dakazue, o? Gugatik bai, noski, gugatik bai. Ondikan zaudete sailean, esperuan orduan. A ber, ikusiko da, ze pasatzen den. Ondo. Bueno, ez dunak ikusi, edo hasieratik ikusi nahi dunak behintzat, bakizue, primeran plataforman, beti hor txintxilika daudela, eta hor sartu ez da, limbo eta hor txegango zeatela. Hori da, hor txegaude. Ze proposatzen dezu ikusi nahi dunak? Bigarrengo demoraldiakin aldu hasi zuzenian, edo lehen da biziko demoraldiakin loturan bateo badaka? Ez dauka... Atalaren soltiak dira, ez da? Bai, solteak dira, ez dauka loturarik. Igual atalen batean komentatzen dugu, aurrekoren batean egon zela ez daki nor, baina, bueno, ez da behar. Lehenengo temporadakoak ikusi, bigarrenekoak ulertzeko. Hala ere, nik esango nizueke, ikusteko bi temporadak, ez? Hasieratik anasi eta kuriosoa nola, lehenengotik bigarrenera ere hobekuntzak egon diren. Ez bakarrik nire aldetik aurkezle moduan, ze hasi berria gara ere bai honetan, guztion partetik ere bai, aldaketa nabaria da. Esango nuke. Eta segon bidatu garritu izu gehiena? Esan duzu, ama, earki pasan honekin, o igual alderantzi ze bai, uste zen ondo pasatuko zen eta nahiko oso zaina zibili da. A ber, harritu, ez ninduen hanbeste harritu, porque badakigu nolakoa den, baina Iban Garziarekin pasan nuen oso ondo. Eta banekien oso ondo pasako nuela, baina izan zen espektakulo bat, bere entrevista. Oso divertigarria, eta ziginen hor kafea egiten, makina batekin. Amakinetzan azalduko, amakin azaldu zan. Ez, eta eskerrak, baina ez, maite azpiazu, maite zaitu gore. Ez zinen aspertuko. Bai, honea, bakarrik etorri da eta amakine bai etorri da. Bitan etorri da eta jope. Bai, egia zan, artistakin egia zan, iaia elkarrizketakin, bi gauza esan da, venga, dana aurrea, ez da? Hori da. Dana belekua eta ona. Bai. Bueno. Abotako dut, zakarretara. Zakarreta ez dakit, hemen utziko dugu, esan duna. Txakurretzako? Oida, hemen utziko dugu. Basta rontan utzi, busketa horiek. Hala. Vale, hau garbitzea. Honekin nahiko? Hemen pinazi desenteak at egia zan, Pinazi desenteak at. Venga, eman jozu bestia ere bai. Egia zan, gaur kontxala dantzako gutxiera, beliko dugu, pizkatxo bat. Baina hori inda guztia ere badagoz gailuan, eta hor utziko dugu, prestatuta beste zer botatzeko. Bueno, eta bertan, elkarrizketak dira, baina aldi berian humoria ere bai, ezta? Bai. Zakit, zerbait ingo zaizu zaiago? Zaila da dena batera egitea, ez? Egia da, elkarrizketak egitea asko gustatzen zaidala, disfrutatzen ditudala,
Eta gero ere bai, zean gidoilari talde bat dagoela, eta bueno, ez dela nire humorea bakarrik, hor lanketa bat dago, eta esan dezagun humorea ere egiten didatela. Lagundu itzaizuela. Humore horren aurpegia hori da. Gero improvisatzeko ere lekua badago, eta nire txiste asko ere badaude, baina bueno. Eta jartzen dizuenian hori da, zuk zure ikutua ematen diozu, gauzak aldatzen dituzu, modatzen dituzu, edo dian bezala esaten dituzu, jarti zuen bezala. Bueno, denetarik, entrevistaren araberare bai, ez? Askotan norabide aldatu egiten da, eta hor ere konfiantza daukat nire estiloan eraman alizateko, eta ez dit inork ez ere esan, konfiantza dago guztion aldetik, así que, ondo. Ongi orduan. Bueno, hemen. Hauek, xigortu zaizkio pixka eta erre baino lehenuo ateako ditut. Bale, haure eskaldatua txiki-txiki jama da, Bertan sartu, irekin baten dunean, ja geletan sartuko ditugu, berde-berde oteko, eta kolore dana mantentzeko. Eta propiedadak ere bai aldi berian. Bale, hau, listo. Patatata tipula egosten dakau, lehendabiziko urratzak eman ditugu, eta jungo gea erreporte bat ikustea. Ados. Bale, zehazki jungo gea Bretxako merkatura, eta Mirienek prestatu izkigu taula batzuk, ikusiko zuen, zea proposak, eozein egunetako, bueno, egun bereziteako beto. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, Miriam naiz, berriz ere zuekin, hemen Bretxa merkatutikan, eta gaur zuentzako zerbait berezia prestatuko dugu. 13 urte daramatzagu Bretxa merkatuan, eta bai arategian, bai urdaitegian eta gaztategian munduko berezitasun asko ditugu. Eta berezitasun horien artean, trufa. Italitikan Apeninoetatik ekartzen dugu, urte guztien saltzen dugu, eta berarekin gaztak ontzen ditugu, eta arategian joanek aragia, txuletak eta Europatikan ekartzen ditu, eta asko mimatutako aragia saltzen dugu. Eta orain, pixka bat erakusteko ze produktuek ditugun, 2 taula prestatuko ditugu. Bi taula mota prestatuko ditugu, bat ospinetako gauzekin ondo dijoakina, eta beste bat bertako gaztekin postre bezala edo hartzeko modukoak. Bat ospinetakoak sarrerakoak izango liake eta gaztana postre bezala. Lehenengo taula hasiko gea ospinakin ze ikusia duten produktuekin. Bizila da, ardo txuriekin hartzeko oso ondo dijoa, eta freskotasuna ematen digu. Taula prestatzerakoan, hasiko gineke patean kutekin, niretzako txarkuteri munduan dagoen gauzi goxoenetakoa da, eta lana ere ikaragarria daka. Atarekin egindakoa, gure Michel Etxenikek egiten digu, eta pixka bat loria mozten da, eta gero zatiak egiteakoan saiatzen gea gazta moduan ebakitzen, hartara hartzen duenak dauka ogia, ata eta foie grasa. Orduan kuña bat izango baliz bezala, eta hartara jateako 3 gauzak jasotzen ditu. Apaingarri bezala, tipula gorria ospinetakoa jarri diogu, eta mostaza. Pepinillo batzuk xarratan lore bat eginez, gero jarraituko genduke txerriburuakin, hemen Gipuzkoan egindakoa, joxelugukin, eta hau bai pepinilloekin, bai olibakin, bai mostaza pixka batekin ere oso ondo dijoa. Gero txekorran pastramia, Italitikan etortzen da, eta hori fin-fine bakitzen dugu, eta laguntzen diogu mostaza pixka bat, eta pepinilloa xarra finetan eginda baita ere. Eta gaur prestatu dugun gazta horri laguntzeko, apenseler bat, pimienta, jengibre eta limoiarekin egindako gazta apenseler bada, freskotasuna eta min pixka daukana, eta noski gorgonzola pixka bat ere krema puntu hori eman alizateko. Eta gero jarriko genduke zezina, astorgatikan ekartzen dugu, oso tipo berezia da, ematen dion ke puntu hori oso berezia da, eta gure bezeroeri ikaragarri gustatzen zaie. Oso material hona ibiltzen du, infiltrazio handiekin, saborez oso berezia da. Produktu hauek denak laguntzeko ondo etorriko litzake gure jildak. Prestatu dizkigu Manu Bretxa olibakoak. Eta olibak eta mostaza pixka bat,
Eta bigarren taula postre bezala prestatuko dugu, eta hartu ditugu denak Euskal Herriko gaztak. Hasiko ginake idia zabal batekin, noski, txantik egiten digu, txoko gazta, hartu dugu naturala, kuinak eginda, errez hartzeko. Gero, zainurdin, behi gazta, olaberrin egiten digute, eta urdin gaxi puntu horrekin. Gero, Osua Iratiko gazta bat hartu dugu, baina edizio berezi bat hartu dugu, Manes ardien esneakin egindako gazta, 6 hilabeteko heldutasunakin. Eta guk etxean egiten dugu brie trufatua. Gure produktori berezina da, geuk egiten dugu, gazta krematsuak ekartzen ditugu, Italitikan, Apeninotatikan ekartzen dugu trufa, geuk irikitzen dugu kasu honetan 4 kapa egin ditugu eta sartu dizkiogu 3 kapa trufa xarratua. Bere trufakin eukitzen dugu 15 bat egunean saborea hartzen eta, bueno, jeneri ikaragarri gustatzen zaio. Eta batik bat, Amerikarrei. Hau laguntzeko grisina batzu jarri ditugu, sokatxo batekin lotuta, ez zabaltzeko, eta gero taula honei volumen pixka bat emateko, tarali pikante batzu jarri ditugu, makiltxo batzutan sartuta. Hartara taula pixka bat volumena ematen diogu. Eta jake postre bezala egin beritugun gure gazta hauek lagunduko egin diokela gozoekin, orduan. Kasu honetan jarriko diegu pikuak, aranak, albarikokeak eta frutu legorrak. Bertako intxaurrak eta bertako urra jarriko genituzke. Bueno, Joseba, hemen 2 taulak gure dendako produktuekin egindakoak, eta probatu nahi baldin badituzue, badakizue, nun ditugun, hemen Mirian dendan, Bretxa merkatuan, Donostin. Urrun arte. Aupa Mirian eta gora taula horiek, Bai. Zei, txura, ama, Hemen dago jan, Igual pasa taulatxoa jan, gero entxaladata, gero postria, eta danetik jango dugu, Bezarka da handi bat, Mirian, eta aurrenare, goxatzeko zai egongo gea. Bueno, gurian jarraitu behar deu, eta egingo deuna da, beitu nik txokolate krema prestatzen jungo naiz, eta armendolak ere bai xigortzen jungo naiz. Beste zartaitxo bat atea berdet, eta katilu txiki bat ere bai, esne gaina berotu, eta gure gana xantzeko krematxo txokolatea iteko. Eta zugun gozea beitu, hemen pesto prestatzen jungo zea. Hemen dagazu gazta, hemen pinazik, eta hor ja eskaldatu dako espinakak, bale? Eta ingozuna da, olio pixkatekin, dena birrindu. Gio probatu ingo deu. Zeratik, anezan gatza emate hori bai, baina nola, nahiko gazta dakan, eta gaztak bere gatzan puntu emango joan, ni uste tola ondo gehatuko ala. Bazpare, hola birrindu dena, eta gero gehiago berbau gatza, botako jau. Bale, dena ez? Dena botako du. Dena, probatu. Olioa ez bota dena. Ez. Vale. Olioa kenduta, bai. Txorrota bota. Badazpada ere esan, bai, horke. Bueno, eta hemen, esan behin eman dion, bate hemen gatzontzia eman dion, eta gatza bota eta rra, bomba. Baizera. Bai, gertatu zaigu, danetik an. Bueno, aizu, bakoitza. Bueno, hemen, martxan, eta martxan. Haure bai, jarriko eta hemen. Bueno, geho, benetan zabiz. Bai. Podcasta. Zaila egiten zaigu, Bizkaitoarrak ez garen hoi, benetan zabiz esatea. Abil, o zabiltzao, Ez que karo, karo. Nunda raseazu? Ni altxasuarra. Altxasuarra, bai. Eta zu zabiz, zu nola esatezu, adibidez. Nola esan zenun? Benetan zabiltza. Zabiltza. Ez dakit ba. Benetan aiaiz. Batuan, a ber, eskenik batua egiten dut, orduan, ba... Bueno, eta saio hontan, podcast hontan, zenik ibiltzea, horretzaude bakarrikan. Ez, ba, hortzen lagun artean zaude. Bai, lagun artean, ba, nire podcastkidea Malen Altuna, hemen ere izan ginena duela 3 bat urte edo, aspaldi txikia ginenean, bueno, nire naiz asko hazi, baina txikia ginen. Ni hain naizazten, Claro. Aurraka baina. Hori da. Eta gero, Oiane Alonso dela, ba, bueno, guk managerra ditzen diogu, baina bera da sare sozialetako bideoak egiten dituena, podcast osoaren montajea, bideoa, eta, bueno, dena. Lan guztia Oianek egiten du, guk bakarrik aurpegia eta gidoiak egin. Txori malua nahi, eta? Da, listo, bai. Bakoitza berea, dala, esatea. Bai. Bueno, eta bertan, ze gai jorratzen dituzu, ez topatuko dugu podcasta ikusten badeu. Ai, olioa, hostia. Venga, ni mota goñat. Venga, bota. Venga. Hainbeste? Ai, bildurri gabe, raust. Vale, venga. Venga. Honek ez dugu gora egingo, ez? Sartu beraka, indarra inberaka.
Ez topatuko deu podcast hontan. Ba, denetadik, baina esango nuke gehien bat gaztetasuna, naturaltasuna, eta gero gaien aldetik eske oso gai diferente asko jorratzen ditugu. Egia musikari asko ekartzen ditugula, musika panoramako edo estenako artista asko, eta ere gaiak alakoak izaten dira, ez dakit. Nola ikuste duzu musika estena, eta alakoak ere galetze ditugu. Eta zenbat biharrit dituzu horiek? Horiek astero da, ez da? Astero atal bat, Gaztea Irratiko YouTube kanalean, eta gero Wow plataforman ere bai, entzun gai. Eta zenbat zoazteia hor, zenbat? Zakit ba, lau denboraldi edo? Lau denboraldi. Lau denboraldi eta tal, 160 zerbait esatearren. Zenbat gonbidatu, ze gonbidatu mota? Esan desuna, kenean musikeruak dira, baina danetik egitzezu ere bai, ez da? Denetik, aurtengo denboraldian adibidez izan dugu Ramon Agirre, aktorea. Bai. Baina, bueno, musika talde gehienak podcastetik pasa gara, esatugula, ostras, urrengo denboraldian izango ote dugu jendea gonbidatzeko. Eta beti atatzen dira, ez da? Bueno, beti dago Aitziber Garmendia datorrela Baitu hemen, beste txorrotak gutxi ditu zaizu, venga. Bai, venga, botako jo, bai, ikusiko zu, no, harrapatuko. Bai, badaude batzuk errepikatu aldianak eta beti ematen duela zer esana, ez da? Bai. Bueno, eta horre arki pasatzezu, ez da? Hor, gakotako bada, ondo pasatzia, ez da? Hori da, bai. Bai, ondo pasatze dugu, azkenean, Malen eta biak hortxe ezagutu ginen, hori, bueno, pues, atalak grabatu ala ezagutzen joaten ginen, eta azkenean da, kuadrilla arteko afari bat bezala. Ia da, bueno, lana dela aztu gabe, baina ondo. Bueno, hau behotzean, Bueno, hau irekiten hasi orduko, hori listo dakau. Listo. Beitu, ingozuna dastatu, esan duen bat dastatu behar dela, ber, ze muskoa da hon, eta ikusteko, hortxe atea gabe, lehen da bizi atea gabe, tak, dastatu pixkat, aber, gatzan puntua ondo dakan, ondo balin badao, hola xeutziko du. Eta pixka soxito balin badao, gatza botako jo. Oze ona. Baleko aldao, bai? Oso ona. Venga, hola xeutziko. Bueno, nire ustez bai, probatu Venga, hau, kenduko jo, eta goiarakin edo mingainakin harrapatu aldezundana hor gelditzeko, bale? Jode, ze ona. Bai, a ver, adibidez hoi, eta gaur espinakakin indeu, normalin albakakin itea. Albakakin beste ikutua daka, freskotasun handiagoa eukiko. Ez dagoen albakarik gaur. Gaur albakak etxe honez. Ez, base hon, baino, hain beste gauza desberdin inbiar ditugu hemen. Bai, oso ona dago, bai, egin espinakekin. Ziazerbekin. Ziazer, guantxe esan duzu egeia, bai. Espinakasean popeiena, gauer ziazer badia. Vale, hau ingo deuna da, pixkat utzi horrela, eta esaten deuna, iten deunean gana esolako bat, utzi berdeu denbora pixkat, zetik moitzen azten bagea, txokolatiak igual ostuitea, esne gaina ere bai, eta ez du ondo ligatzen. Itxoin berdeu, pinporta haien barroaino berua iriztia, eta gero emango jo vuelta batzuk eta puntxoan jarriko. Itu hau ere, ja sigortu ditugu, gero, banana splita gainetik botatzeko, eta haueke, illa egosita hongo dira. A ber, labana sartuko jot, kenduko izuzure labana. Pixka gehiago utzi behar dugu, pixka gehiago utziko dut, eta gero ostuten utziko dugu gero salteatzeko. Bueno, eta haitzi zenbat irauteu podcastak? Ba, ordu bete, Ordu bete. Eta hor, lehen esan dezu bezala, gidoiak eta ondo lotuta daudez, o improvisazio asko da, o nola kudeatzen dezu hori? Barik esango dizut, Joseba leheneko denboraldietan ez genuela gidoirik egiten. Gabe. Egun batean elkartu, grabatu eta ateratzen zena. Baina ikusten ari ginenean ja apur bat, jendeak entzuten gintuela eta nolabait geneukala jendearekiko ardura, ez apur bat, esan genuen, venga, guazen, lan egitera, ez? Karo, lan egin behar da. Eta gidoiak egiten hasi ginen, eta egia da lotzen ditugula gaiak edo galdera posibleak, baina egia da improvisazioari leku handia ematen diogula. Osa, gonbidatuak ateratzen badiogu beste gai random bat, horri heltzen diogu eta aurrera. Bikain, eta gidoiai kasu asko iten diozue, edo lehen bezala aurrea joten bada eta ondo ateratzen bada saioa, beste zuek gidoia erabilire egiten. Hori da, hala ere beti daude galdera batzuk, Marenek eta biok, zaten dugula, galdera hauek egin behar dira bai ala bai. Norbere interesagatik, esan nahi dut. Galdetu nahi diot hau fijo, eta hori galdetu gabe ezin da joan. Ondo, eta malentazu, lehenotio ezagutze zinaten edo men ezagutu zate? Ezagutu ginen karreran, unibertsitatean kazetaritza ikasten, baina ez ginen lagunak. Ze, karo, un pertsona klasean eta ez ginen lagunak. Gero, master berdina egin genuen, hor ere, 25 pertsona izanagatik klasean ere ez ginen lagunak, eta horrez lehitu zitzaigun Gaztea Irratian praktikaldia. Eta hor ja esan genuen, zerbait egin barko dugu. Eta txinaten zuen jun hori itea jun, behik deialdien txizuzuten justu bilai. Bai, eta horre egin hasi ginen dida saioan, goizeko saioan kolaborazio berdina egiten, biok batera.
mikrofono bat biontzako, eta hortxe hasi ginen. Eta guen izaten da podcasta. Dida saioen zaudete eta grabatu iten da podcasta sortzen da, edo ja bakarkan podcastako iten dezuelana? Ez, osea, gaur egun podcasterako bakarrik. Vale, Nik vale. bestalde Gazte Irratian ere egon izan naiz lanean, baina Baina guantxe zaudete. hori da, hori da. Bueno, Etxiber, hemen, itzein da... Ja, zegin behar dut nik, dago Danein da eskutxi. dakau, Ileia, danein da dakau. Baina eman lana, Joseba, bestela espekuko nahi. Beitu, haure, ja, beitu. Indeu, Vale. txokolate saltza, inbiar detena da nik gero hauek zurituta salteatu, eta gero inbiar deuna da ez ne gaina arrotu, baino ia dana prestatuta dakau. Vale. Ingo deuna erreportaira jun, itxoin hau egostia, atea ostuta gero salteatu entxalada montatzeko, eta esan bezala. Ungo gea, gorozkoa, ikusiko zuen, ze herriarra, eta okindegila ezin hobia. Isa dagoan gure zai, artista utza dana, eta gaur badator, ikusiko zuen, gauza ehar batekin jogurrakin jateko, ezin hobia. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, eguerdion familia, ze moduz? Bueno, hemen Aida, Izaukindeikoa eta Orozko kobradorean gaude. Gaurkoan errezeta oso polita eta erreza egingo dugu. Granola artisaua. Zatoz direkin ikustera. Beno, baditugu osagai guztiak prest, gure granola egiteko, eta ikusten duzuen bezala pila bat osagai ditu. Oso errezeta aberatsa da. Normalean egiten duguna da, oinarrizko granola bat izaten dugu, eta pila bat gustatzen da, osea, jendeak gustoko du, baina beti gustatzen zaigu osagai berriak nahastu, pizkat jolastu, ez? Orduan gaurkoan egingo duguna izango da granola berezi bat horretarako, ogi lehorrarekin, egiten ditugu pikatosteak labean. Badakizuen zaidala gustatzen bat ere gure produktua galtzea, ez? Orduan, egiten duguna da soberan geratzen den ogiarekin, zatitu, pizkat zigortu labean, gure hortuko belarrekin, eta gero pikatoste hauek gehitzen dugu granolara. Egin behar dugu lehenengo pausua da likidoak nahastu. Hau da, oliba olioa, super garrantzitsua da olion bat erabiltzea, eta estia. Hau dena nahastuko dugu, berotuko dugu pizkat, eta gatza eta ganela ere botako diogu. Bueno, granola Estatu Batuetan jaio omen zen, baina ziur ez dutela egiten gurea bezain osasuntsua. Behin ditugula likidoak ja prest, hazi guztiak, tapia bat dira. Sesamo, lino, oloa, ekilore pipak, kalabaza pipak eta mijoa. Hazi guzti hauek nahazten ditugu likidoan eta bandeja baten jartzen dugu eta laberagoaz. Normalean errezeta hau egiten dugu beti ogia laberatu eta gero. Eta ja labea itzalita, barruan geratzen den beroarekin pizkanaka egiten joateko. Beraz, joan behar gara begiratzen, noski, ze beti ez dauka temperatura berdina, ez? Baina normalean, 20-30 minutu inguru egoten da. Joan behar gara nahazten, noski, azkenean izkinetan gehiago egiten da, bueno, pizkat kontuz eta maitasunez egiten, eta dugunean ateratzen dugu eta osten uzten dugu. Ostu ondoren beste osagaiak gehitzen ditugu, hau da, almendra, txokolatea, ahabiak eta intxaurrak. Bueno, hau izango zen granola klasikoa, ez? Baina esan dugun ez pizkat bereziagoa egingo genukela, pikatosteak gehituko ditugu. Ezaugarriei dagokionez oso produktu energetikoa da, orduan zoragarria da eguna hasteko. Zuntzean oso aberatsa da, berez gure mikrobiota zaintzeko zoragarri. Bueno, haziak eta fritulerrei esker, proteina, vitamina eta mineral asko ditu. Baina kontu, ze granola guztiak ez dira berdinak, eta industriak normalean egiten du granola azukre erantzia eta koipe txarrarekin. Bueno, normalean granola jogurtarekin hartzen da, esnearekin hartu alda, edo nahi duzuen moduan, baina jogurtarekin da niri gustatzen zaidan modurik onena. Prestatuko dugu aber nererara, zer pentsatzen duzuen, aber gustoko duzuen. Horrela, supererraz ikusi duzuenez gure granolaia eginda egongo litzateke, eta gu paketetan saltzen dugu, baina gure gomendioa da beti behin etzean kristalesko pote baten sartzea. Benetan azetzen gaituen produktu bat da, berez ez dugu kantitatea handia hartu behar, ez? Egunero pizkat hartzen badugu, badaukagu eguna pasatzeko energia nahiko.
Bueno, familia, badago, hemen duzue gure granolaren errezeta. Espero dut gustoko izana eta ikusi duzuenez super erreza etxean egiteko. Besterik gabe, agur bero bat, izakindegitik. Hau paida eta gora granola hori. Ze gauza beharra, Bai. Katillo prestatu marrubi pixkatekin da. Besarka handi bat eta aurrenare ikasteko zain ongo gea. Kriston gauza goxua eska bere dendan. Bai. Ogi harrak, gozo harrak eta gauza mordo bat. Besarka da handi bat eta horrela jarraitu. Gurian jarraitzeko, beitu. Venga, a ver. Hemen falta zaiguna da, entxaladantzako, bai boniato gozila eta tipula, zatitu eta salteatu inbiarri dut. Vale. Eta bestalde, beitu hemen. Dakazu, Vainilla. bainian esentzia, hori txorrito txiki hau eta dergezu, Azukrea bai, ia dana botako jozu, bueno, dana bota jozu. Honek, ezakit hau telebista baino, ematen du beste alkohol baten tragoa, Txupito bat. A ber, ez kontau dana, behaiek ez daki ezer da, bale? Ez, vainilla da, vainilla da. Bai. Hori da. Hemen ingozuna da, ez negaina dana bota, Vale. azukria dana bota, eta arron pixka, vainilla da pixka, Ja bale? der pixka bat, venga. Bueno, inberten handi sartaia atea, eta hemen salteatzen jungo gea. Bueno, bago atxerrek etxarraka. Ikuste zuen bezala, hemen, elatuak horrazkau, dena presakau, eta entxaladantzak gore, inbiar deuna da, usuritu, eta salteatu. Aitzi ber, konta iguzu. Hau, barkatu, pixka bat esan didazu edo dena? Hoi dena, Dena, hoi dena, venga. gozo ebiliko geata. Oso ondo. Bueno, Bai, barkatu. jana desunez bai, banana espiritola, benido horren, hola, zelai baten, ni zelai terrazen baten, edo, Nik ez? esan behar dizun, Ez zaizu tokatu? altxasura hori ez da heldu. Altzazura ez? Ez da heldu oraindik. Espero dut, ez da dira heldu, ez Bai, nahi dut. Ez du asko pegatzen. Dana heltzea, leku guztita, Hori da, listo. Zorionez, zoritxarrez. Bai, Heltzia eta nahi dunak eustia, ez da? hori da. Alar ez dut probatu, benidorren ez dut probatu. Ez dezu probatu. Hemen probatuko dut. Bikain, Karo, oso ondo, lehenengo aldiz. oso ondo. Ordun ez da, osea, sakan alden horrez alda olako heladei bat ola jartzituta sombritakin da, bengalitakin da. Ke ba, zero. Ez, igual zarautzen Zautan ez bai. dago, baino triunfauko zun. Esan behar dizun, bai. Ez dago, baino, arrakazta hundila egiko zun. Bai. Bai. Hau, honi buelta emateko? Beitu, irabiatzeko, hementxe, dakau. Bastarrian, honekin, Venga. botaldia zuen esentzi pixkat, Bai, dena ez, Beitu, ez? arrotzeko, bueltak eman berren mareatu inberda. Aizia sartu behartzaio, bale? Zia, Venga, zure kontu hoize, oiden, perfecto. Vale. Bueno, eta limbo itia. Erronka bat izan da zuretzako? Kristona, bai. Ni limbo baino lehen, egin izan dituen bakarrizketa batzuk, ala proposatu zidatelako, eta ez zitzaizkidan batere gustatzen. Ez? Osea, ez nuen ezer disfrutatzen, kriston antxietate ematen zidan publikoaren aurrean egoteak, gainera, txikitan ere bertsolaritza egin nuen, Epa. esan barizun 8 urtez, baina holtza gainean gutxiago, bastante Vale. gutxiago, eta utzi nuen bertsolaritza ere arrazoi horregatik. Txatikan. Sin más, ez nuen disfrutatzen, edo ez nintzen gai ikusten, eta igual iruzurgiaren sindromea ere izan ziteken, edo igual txarra nintzela, eta punto. Baina akaso igual noiz bai voltatuko, zea. Batek Ez? daki. Aki. Batek daki. Inoiz ez dugu esango ez esaten, Hori beste da. hau no bebere. Hori da. Akaso torriko bata. Ta orduan, guain? karo, limbo proposatu zidatenean, niretzako kriston erronka izan zen, ze, karo, gauza hauek utzita arrazoi horrengatik, publiko aurrean ez daki zer, baina, karo, nola esan ez, honi, ez? Gainera, umore asko gustatzen zait, telebistare asko gustatzen zait, aurkeztea ere asko gustatzen zait, Eta honek dana zekan, ez da? Dana zekan. Baina hori da. publikoare bai. Baina Eta horrek bere- publikoare bai. Baina, banekien ere atzean lantale bat zegoela eta ez nintzen lan ni izango bakarrik publiko aurrean. Osea, landua egongo zela eta laguntzakin, da. hori da. Eta erronka bai, publikoaren aurrean asko gozatu dut, eta erronka handiena hori izan da, ze askotan hor limbo grabatzen azten zitzaidan telebistarako saio bat zela. Zenba laguntza den hor publikoan? Saioaren arabera, baina 100 piko izan ditugu. 120 bat gehienez, karo, aretoak onartzen 120? zuen... Jende mordoa da hori, ez da? Bai. Eta horra adibidez jendia zitizu. Batzutan lagundure bai, ez da? Osea, bere gauza txarrak eta honak dazka horrek, ez da? Bai, nik beti esaten nuen publikoak balintzatzen zuela asko saioa. Edo nire papera. Ze ikusten manuen publikoa superirekita zegoela, nire gai lagundu nintzen, iteizula. karo, aurrera egiteko, edo gehiago improvisatzeko, edo naturalago izateko. Eta, oroak Eta- publiko oso onak izan ditugu, Eta bestalde, beste aldeare bai, ez da? Segun
Xilikan da txistia bota eta parrik, ez da Bai, bestia, bai. eta orduan baldintzatzeizu, igual urdurio jartzen Hori jutezea, da. edo... Bai. Baina ez zaitugu baitari urduri ikusi. Barrutik igual ez da bai, baina notatu. ez da igartzen, bai. Bueno, azkenengoetan ja ez, baina serekotan bai. Baina, bueno, naiz aktore ona, ere bai. Hortan Hori behintzat. de izan behar data, bai. Bueno, zemuz dijo hori, ikusten dira loditasuna hartzen Bai, bai ez? joala, Ni ja nekatzen ari naiz, Bai, hori baitu askotan esaten den, baina truko da aurren asko muturra. Nekatzen Muturra? zenean sorbalda. Vale. Bueno, kondua. Gero sorbalda eta gero ja gorputz guztia. Eta gero ja? Ikusten dezu ja. Bai, hori, bai. listoak, azui ja, Bai. Jarraitzen bazuk etxeki, bakizu segertatzean. Zer? Mostu iteala. Zeratikan, bakizu zuk kurina nola sortzen dan. Ez negaina arrotu, eta mostu itea, eta mosteanean gurina eta suero ateatzea. Ah, bale. Orduan, hemen ja, loitasuna hartu dula. Listo. Ja listo dakau, prestatzeko, eta ingo zuna da hori, bitu mingain bat hartu mendikan, Oh, me encanta. eta hori, hemen dakau, mangatxo hau, puntxakin barruan, eta ingo zuna da, bertara pasatu. Vale. Hau behitu, triskantzeik ez eukitzeko, iten deuna da, hau iriki, hola jarri, Oso ondo. eta bertara bota. Ados? Oso ondo. Venga, zure kontu. Hemen ikin bidatzen nahi, haure salteatzen jarri ja. Eta, hainbeste hau sartartian badakit, bueno, esan dezu bertxolaritza, guain telebistan, humoreekin. Zeuzek egiokiko zu, eskuartian ebai, ezta? Artistak beti gauza mordoaz, kasu eta eskuartian. Zer diozu, gaur egun? Edo, Bai. etorkizunera begira? Bai, igual da kasu zerbait gordeta laizterra esan barik, torrena. Ez. Así que libre nago deitu. Ez, Bai. esango dio jendeari deitu. Uda, lasai, momentuz. Ondo. Eta, benetan zabiz hortan, xelebrek egin bate ikusi zu etor gauzak izosten, jende izosten da. Bai, a Gustatzen ber. zaizkizu, Gauza Guri- xelebre egitea. Bai, guri ez zaigu gustatzen seriotasuna. Talba da gauza arraroena egin, egiten dugu. Ta, adibidez, Miren Nogalesekin, Bai. egin genuen, bueno, berak esaten zigun, zeuzkala bere iraganeko hainbat pertsona izoztuta. Ez? Porque bada ritual moduko bat, Bai. jendea azteko, bueno, oso raroa da, baina guk ere izoztu genuen baten bat. Ze esaten da... Eta nola eta ora, mirenen nola zeskan gordeta, berra. Nik ez dakit, baina idatzi pertsona, bueno, gorroto esango dugu komatxoen artean, baina pertsona horren izena papeltxo batean, eta izozkailuan sartu, eta izoztu. Eta suposatzen da horrekin pertsona hori ez zaizula gehiago gerturatuko. Ni ez naiz akordatzen nor izoztu nuen. Osea, ez galdetu ja gerturatu zaidan edo, porque ez dakit. Naiz akordatzen. Eta gizu, gaina ez zaizu urbildu, ez zea goratu, Claro, ez eta... dakit. Vale, vale. Eta Ze, mirenek, ona. kontatu izun zein tezkan izoztuta? Bai, baina ez dut esan hemen. Ez? Ez. Ah, osea, sekretu basan, ez da nik Etarri miren ona eta konta ez berak. Etorri zan miren, Honea, aurtengo herri txikin perno handiko Ah, bale. zailo berri jasik bertuten, da etorri zan. Ta Pagadi? Pagadi etorri zan, baina guain denbora gutxi omen da, galiburuak indabidea eta bestia, eta... Ah, esango, Pagadi ipatu duzula, Pagadirekin ere saio bat daukat. Emititu zena, primeran Bai. argizaiola saioa. Euskal Herriko Argizaiola? misterioen inguruan. Rizaiola da, ezea leno ora egur baten sartzezian nola... Bai, kandelekin, Bai. eta bai. Hortxe, primeranen ere, ikusi nahi baduzue, Euskal Herriko misterioak humoretik kontatzen ditugu saio hortan. Ona. Leku guztitan, Joseba, Leku guztitan, hain gauza indakoa zea, eta guain egin behar ditugunak, ez da? Bai. Bueno, entxalada hemen, bakizu entxalada hau epela izango gala, zatikan, guain bero-bero dago, baina hemen gero mugurdiekin jarriko deu, baita hemen gazta jarriko jau berditan, eharra entxalada egin behar deu. A ver. eta Hori hemen- behitu, hori mierdeguna da pixkatatzeak harri, eta puntxa iriki. Ah, vale. Bai, iriki gabe daka, ezi esteko. Listo, hola Vale. Moztuta dakau, bagoaz aurreaka. Venga, hau honea, eta hau garbitzea, eta hau garbitza da honez, hemen aspira. Bueno, gauza mordoa azkau, baina ikusiko zuantxe jungo gauden atxukuntzen, Bai. Beitu, zu jungo zea hemen beitu, Platanua jarri behar dugu hemen bai. Hoi utzi hemen txilea, Hementxe, prestatuta. vale. Estela, zazpi Hemen, ordu hemen. platano bat iriki, Venga, eta erditik moztu, eta horrela xe jarri. vale. Vale? Eta ni hemen jarri berdetena da, gazta. Bueno, eta zure afizioetako bat. Txori txiki bate kontatu bai, gehien gustatzen zaizun gauza dela, A ver, loitia. bai. Etzen une- Ba, nola dakizu hori, claro. Ah, ez dakit, hemen txori txiki Bai. asko daude. Ete benibiltze gana bakizue, sekreto Bai. gutxi askau ja. Lo egitea. A ver, bai. A ver,
aukeran, uzten badidazu, egin ditzaket lo 14 ordu segidan. 14? Bueno, 14, igual pasa naiz. Horrela, ondo? Maurice, gau pasein da geho biegun gau pasei bilita, o? Horrela ondo dago? Oso ondo. Aurrea. Banasta Speed by Aitziber. Baina ez da horrela, esan nola, den, Baina, Joseba. a ber, egia zan, goitikan mostu ez dut, ondo goteko, hola mostuko bazen duen, gehola, tak, hola ondo geratu. Baina, berdina egin. Igual du. Betu, A ber, egin zu, jarri bestia, hau ondo ingo zuta. A ber, Iriki. Vale. Jo, ez que daukatoratzean jendea barrez. Bai, eske eukeni artista, gaur gainean Venga. lehatzik etziok eta, venga, hola inberren, hola in, rra, Ta nola egin du da? Bai, matu unez hola, ikustetzen agatikan. A ber, rubia naiz. Eta Lasai, zare de konturatu. lasai. Claro. Lasai. Bueno, eta galdera zen. Ba, hori, lo, tasai, loa... Lo, bai. Lo morro Oso bat lotia ditezula. naiz. Eta hori gustatzen zait ondo deskantxatzea, eta... Baina, amala bordu, hori ze, San Ferminetatik lau egun paradan egon da gero, hueltan? O, eso, gaur jungo zea eta 12 ordu ingoituzul gaur. Hombre, ez ditut 12 ordu egiten egunero, baina diot, aukera badut, posible da. Bai, Hau kenduko dut hemendik. Ui, sasoia. Venga. Ez ba, jarri hor. Hau hobeto. Dana jarriko jo. Dana. Bai, alo loko. Ostras, apurtu da. Bueno. Bat puzkota eta bestia gaizkin. Bueno, ez da zer pasatzen. Zikero tripan dena, ez? Dena nastea, nahasten da. dena nastea. Aitu, hori bai Venga. honea. Jarri beste platanu ere bai. Venga, ba. Oani botako jote elatua eta horri gainetikan. Hau Elatua da, jarriko jo, baitu. obra de arte. Obra de arte, guantxe esan dezu egia. Honei, bagarri pesto faltazako gainetikan. Baitu Oso zen ondo. txala de harra. Eta horri jarri bezkio, 3 elatu mota. Azteko eta behin. Vainillana, Vale? vale, hortxe bat. Igual bide bai, ezta? Hau izangoa konpartitzeko, vale? Ez da Bai, bakarri bestela. jateko, Enaiz oso postrezalea, Joseba. Ez. Guk atxene bai, a ber, gozua emateo, norbaiten urtebetetze da nian, Bai, hori bai. egun berezitan, pastelear bat, bestia, baino egunero gozua, Ez, ez. a ber, ez pixka goizian, gustatzen zait. Hori bai, baino- kafearekin nik beti ez dia. Bai, no? Bai. Hori bai, hola. Baina jatetxe batera joan eta gero, jendeak hori gazta tarta edo, nik ez dut eskatzen postra Bai, normalean. gaina azkeneko hiek dia, a ber, gutxi eta lasai jan behar da, geho postre bat, igual lagunakin jan, banatu, Hori. baina osua jatezunean, geho ja azkeneko ja, Ez, ez, ez. pustu Zer hori necesidade. emateizuna da, bai. Bai. Hau horrela, xe? Venga. Bueno, eta hoi gutxi balitz, bain Eta sartuko jona da, txokolatea? txokolatian, Erdian. Adibes, helatua jute zean nian, zautzaldea eta helatu bat hartzea, o donostea alden edo, ze helatu aukeratzen duzu. Asko definitzen du pertsona, horrek. Bai? Bai, nik uste dut baietz. Niri ez hain normala iruditzen, de hecho, delitua da, izozki bat hartzera joan, eta jogurraren hartzea. Benetan? Jogurra, aukera guztien artean hartu behar duzu benetan, kaiku zaporea daukan, kaiku dio, baina esne zaporea Bakizu daukan. zarautzen jogurra dela gehien esaltzeana? Horregatik ez Eta naparrak diala erostegunak. Claro. Ni normalean gustatzen zait turroia, pistatxoa, limoia. Urrakin, limoia, bai, hola. Zeo ze Bai. berezia, ez da? Bai, hori da. Jogurra, nakiz ba? Jogurra marena, kona marena. Ez esan jogurra, baina zuk. Nik oso klasikoa nahi. Nik txokolate vainilla, buah, asko gustatzen zait. Bai, Gero, nata eta urra, bai. Nata. Nata eta urra, bai, zatik gamer. Urra, bakarrik urra, ba, pixkat, bete iteiz, baina nata Ja. eta urra eta dikin, ranka. Eta zer iritzi daukazu, badaude bat, tipo, pitufo, badaude urdinak, eta hola gauza raroak. Bai, artifizialak. Ba ez, egia esan, a ber, relatu bat gutxura bera da, jogur azukaratu bat bezala. Hori da, bai. Eta egia esan nahiko gozo puntua emate duen, baina gio ja urdina eta ez dakiz eta Ez. holako gauzak ez dakit. Hori bai da delitua. Hortako flash bat hartu betikoa. Hori da. Ai, ama. Bueno, hemen betu, Guain, a ber. Venga, txaka. Venga. Nata pixkat. A ber, egin dezaket nik bat, Noski. ilusio egiten dit. Venga, tori. A Zure kontu. ber, ondo ateratzen den. Atako estaba. Jude, zizaia da. Bai. Vale. Ze. Bueno, Ezinio, no gaizki ez? Venga, guain ni botako ditut. Botako txokolatia eta zuk. Armendrak eta txispitak, vale? Venga, txinpartak. Txinpartak alegia. Ez que nera labak esatu. Aita, jo, helatu txispitakin. Txispitakin, hori bai, beltzak ez, kotatzen zi hori bai, hola, mila koloretan. Bai, mitik. Ai, ama. Hola, gainetik, ez? Bai, bota gainetik pixkat. Ara, Honi pesto pixka venga. botako jonik. Festa, kabore bai. Festa galanta. Azkar Bueno. jan barko dugu hau, Joseba? Azkar, Claro, bestela. emango jo.
Bai, bueno, entxalada eukeni jango eta gu jango dugu hori. Hala. Banana split nahi dueneke. Ai, txura ona, Bai, venga. Ea rein dugu gaurko hone bai. Toma. Alde batetikan hemen eundoko entxalada. Eta bestetikan hemen banana split. Ah, split. Me cachis la mar. Holako ikestao, está venido horren. Está venido horren. Ojo. Ojo. Eta hori? Eta hau, azkenengo ikutu amateko. Vale. Hemen, txe. Baina, hau da betiko galdera, hori jaten da? Gero. Ez, Batu. Oso ona. Ah, mojitoarena, karo. Ope, ean baita janez. Karo, hori da. Bueno, aitziber, eskerrik asko Eskerrik asko, tortzeatik. zuri. Plazerra hundi bat, jarraitu goxatzen. Bai, berdin. Goxatu arazten, eta zui mi esker horretatik. Agur. Aio!